Nire begien aurretik zeuen egintza gaiztoak. Utzi oker egiteari ikasi hon egiten. Bila ezazue zuzen bidea. Lagundu zapalduei, egin justizia umezurtzari, defendatu alarguna. Zatozte orduan kontuak garbitzera dio jaunak. Zue pekatuak gorrimin badira ere, elur zuri bihurtuko dira. Eta purpura bezain gorri badira ere, artile zuri izango dira. Nire esana egin nahi badezue, lurreko guritasunetik jango dezue. Ez badezue nahi eta aurka jaikitzen bazarete, ezpatak irentziko zaituzte. Hala mintzo da jauna. Jaunak esana. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Ez zaitu salatzen zeure sakrifizioengatik, zure erreopariak aurrean ditu beti. Baina ez dut hartuko zure ikuluko zekorrik, ez zure eskortako agerrik. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Nola aipa ditzakezu nire arauak, eta nire ituna ahotan hartu, nire zentzabideari gorroto badiozu, eta nire hitzei bizkarra ematen. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Zuk hoiek egin eta ni isildu, zu bezalakoa naizela uste alduzu. Salatu egingo zaitut, aurpegira botako dena. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Jaunaren hitza, gure argia, gure bidea, gure bizia. Kendu zuengatik egindako gaiztakeria guztiak dio jaunak, eta egitzazue berri euen gogo bihotzak. Jaunaren hitza, gure argia, gure bidea, gure bizia. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristuen evangelio San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan honela mintzatu zitzaien Jesus jendetzari eta ikaslei. Lehen maisuak eta farizua Moisesen maisu aulkian eseria daude. Eguze beraz eta bete haiek esandako guztia, baina ez egiten dutena. Esaten bai dute, baina egin ez. Zama astunak eta eraman ezinezkoak lotzen dituzte, eta bestei leporatzen. Baina berek atzamar batez ere ez dituzte mugitzen. Egiten duten guztia jendeak ikusteagatik egiten dute. Larrutxa zalabrak erabiltzen dituzte bekokian, eta borlatxo deigarriak mantu barrenean. Afarietan, lehenengo jarlekuak eta sinagogetan aurreneko aulkiak maite dituzte. Plazetan jendeak agur egitea eta dene maisu deitzea. Zuek ordea, ez utzi inori maisu deitzen, bakarra baita zue maisua. Ta zue guztiok elkarren zenide baitzerate. Eta ez deitu lurrean inori aita, bakarra baita zuen aita zerukoa. Eta ez utzi inori gidari deitzen ere, bakarra bai da zuen gidaria, Kristo. Zuetako handiena izan bedi, zuen zerbitzari. Bere burua goratzen duena, beheratu egin du jainkoak, eta bere burua beheratzen duena, goratu. Jaunak esana, Ezkerra zuri jauna,
Cristo augurgarriok, hermanos todos en la fe de nuestro Señor Jesucristo. Hipocresía. Eso es lo que el Evangelio de hoy sí nos pone delante de nosotros mismos, la hipocresía. ¿A quién no le gusta que le hagan sentar en los banquetes en el mejor sitio, mejor asiento? Que le saluden en las calles. ¿A quién no nos gusta? El Señor, para el recorrido de Cuaresma, 40 días y 40 noches, lo dijimos el miércoles de ceniza. Como pedagogía nos ofrece la limosna, vaciar el bolsillo, el ayuno, vaciarnos, y la oración. Es un vaciarnos para centrarnos en lo nuclear, lo esencial, que es Dios. Es Dios. Pero tenemos una tentación tremenda, gran tentación, como en Monte Cafarnaúm. Lo que le dice Pedro a Jesús. Maestro, qué bien estamos aquí. Construyamos 3 chabolas, uno para Moisés, otro para Elías y otro para ti. La comodidad, el confort. Hoy se habla que para una persona esté más o menos sano en todos los aspectos, tanto físicos, psíquicos, espirituales, necesitamos encontrar el nicho ecológico sí, zona de confort. Pero no. Cristo siempre nos invita al desierto para descentrarnos y centrarnos en Dios. Bai. Gaurko evangelioan ere aurpegira botatzen digu Kristo gure gehienon jarrera. Gustatzen zaigu eroso bizitzea. Bai. Ondo jantzita. Eserlekua mahai inguruan honen izatea. Kalean jendeak agurtzea. Itxura zaleak izatea. Baina Jesukristo behin da berri erakusten digu, ez. Jangoiko da bakarrik aita maixua. Eta ez da etorri honea zerbitzatu izatera, baizik eta zerbitzatzea. Horregatikan, zuek ere zerbitzatzen baldin badezue, zerbitzatzen baldin badugu, ez gara izango azkenak, aurrena baizik. Behin da berriro, Espiritu Santu indarren eskari zegoen jangoikoari entzun dezagula. Ez gaitezela buburo harri izan. Entzun dezagula jangoikoaren deia. Eta jarraitzeko indarrak hemena fede izan dezagula. Zenideok, ala bedi. San Zirilo otoiz lagundugularik aurkez dizaizkion jangoikoari gure eskariak. Izan dadile egiaz Jesusek nahi bezalako elkartea. Mundu osoren aurrean salbamenaren ezaugarria azaltzeko. Eskadi ezaiogun jaunari. Jakintxu irakasleen alde, jarditzatela beren jakinduria eta gaitasunak begien behar dutenen zerbitzura.
eskadi ezaiogun jaunari. Gaur egun zapaldu mezurtz, alargun, edota baztertu direnentzat, izan gaitezela gu egiazko zenide, horrela jainkoen adiskide ere izan gaitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Eman dizaizkigula gure egunotan ere adiskidetze zerbitzua, eta zenideak elkartze zerbitzua beteko duten apaiz bokaziodunak. Eska diezaiogun jaunari. Garbitzazua iterrukitzu gure pekatuen orbanak eta adiskidetu gaitzatzu zeurekin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ogiak ardoa eskaintzen ditu. Ogi Eskaintzen geragu. Ogia dugu jauna, enen beharrezko, baina zugabe ezik, biziene jainko. Ogiak ardoa eskaintzen ditugu. eta beti. Eskaintzen geragu. Zenidok egin dezagotu izguztio baten izan soparia, jangoikoari eskaintzerakoan. Misterionen bidez gaitzatzu santu jauna, zeure bihotzonez, garbi gaitzatzu lurreko txarkerietatik, eta eraman zeru kondazunetara. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zubekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki dabe eta zuzen bidezko eta salbagarri none eta beti gu zuri eskerrak ematea jauna eta usti santu jainko ahal guztiduen betirekorri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela beren krina txarretatik askaturik, mundu iragunkor honetaz ardura ditezen, betiko ere zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta engeru guztiekin batean goresten zaitugu beti eta bete abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien hainko jauna, zeru lurrak eteri dauzka zure dira. Osana zeru goienetan, bedenkatu jaunare izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri, egitzazu bada santu getar daube zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odo legin daitezen guretzat bera saldu zutenean, eta bere gogoz gutza zijoela ogia hartu eta eskerrak eman ezatitzu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Irabena farondoan kaliz harturi berriz eskarrek emanez, bere ikaslei emazien esanez, hartzazue, te dan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoen odola, zuentzat eta askorentzat bekatu abarkatzeko isuriko den egizu behau, nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterio bat.
Gaudegua berriona. Horretik jauna, zure zemen eritza eta piztura gogoratuz biziren ogi eta salbamen kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarian zure zerbitza onartu gaituzulako eta apalki eskatzen dizugu. Kristen gorputza tolartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabatagoen zure eliza, eramazu maitazen dozora Francisco gure aita santuarekin. Fernando Grotzere interizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna piztiko itxeropenean joan diren gure zenideak. Otoitzean, eskerronez gogoratzen ditugu Javier, Luis Miguel, Juan José, Elako guztiak edarritzatzu zure horpegaren argitan. Errukizak izkigu arrean guztio betiko bizitza eritxik ezagun. Jangoikoaren Ama Maria Virginia Duatxuerekin, Arezena Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin. Eta gizaldi guztietan zuedizki izan diren santuekin. Haiekin bat osaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honen eta honegan zure eta jangoiko Agustin horri Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta intza guztiek gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta bere erakutseri jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Deno, gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiozu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorra. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentali erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik alaxen. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaigozu pakea gure egunotan. Zure errukieri esker pekatu digar bizi egitezen, eta estualdietan zendo. Betiko zuen itxaropenean Jesu Kristo salbatzailea noiz etorriko den sai gaudela. Jesu Kristo gure jaunazuk izan da apostoli pake uzten izue pake maten, behiraztu izan ezin izmenari eta ez gure akatsei, gure pekatuei, eta zure gogoa desiradan bezala emezu elizari, eman gure familiei herriari pakeman batazun errei bizi bezala gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pake beti izuekin. Eman dizeun elkarri pake osoa, paz a todo el mundo, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, danos la paz. Hone hemen jangoiko emilotxa hona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak. Benetan zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, niz nahi zinor, zun eretxean sartzeko, Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko.
zu jatean eman, postasun gogoa, hobeak izateko, gurari sendoa. Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Egin dezagun otoitz. Maiz santuan parte hartzea jauna, eraman gaitzala santuago izatera, eta ekarri ezagula etengabe zure errukiaren laguntza. Jesu Kristo gure, jaunaren bitartez. Jauna zuegin. Bedenka zaitzatela jangoiko guztiunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakea. Egizuzu Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Virginia zaitu